Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez, Ur eta Lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean gurekin Xabier Abasolo izanen dugu, bera Nafarroako Frisona elkarteko idazkaria dugu, eta bueno, berak azalduko dugu pixka bat, nola dagoen alde batetik Frisona arraza Nafarroan, eta baita ere nola ez, eta zelan egiten duen Nafarroako Frisona elkarteak. Ondotikan gurekin ere Alaitz Ortuondo izanen da, bera aberekin inseminazio zentroko albaiterua dugu, eta bueno, badakizu urtean bitan, zezenen emaitzak ateratzen dituztela berekinen, eta berak azalduko digu ea ze berri diren. Eta azkenik, saioari amaiera emateko, Xaloko platotik ateri eta Arizkunek dagoen poligonoan, Santiago Villaresekin egonen gara, eta berak azalduko digu pixka bat nola doan negua, ze bazka izaten duten saltzeko pixka bat, eta nola dagoen sektorea. Saioaren hasieran esan dugun bezala, lehenbiziko atal honetan, Xabier Abasolorekin gaude, bera badakizue, Nafarroako Frisona elkarteko idazkaria dela, eta bueno, tarteka, berarekin biltzen gara pixka bat ikusteko nola dagoen Frisona arraza Nafarroan, eta pixka bat ere elkartea nola doan jakiteko. Balaxe da ez, Xabier, bueno, hor buru belarri jarraitzen duzue lanean, ja 2020 garren urtean ongi sartu gara, eta bueno, momentu okia behar bada pixka bat atzera begiratu ez, eta ikusteko, bueno, 2019 garren urtea zer muzko izan den elkartearen txatez. Bai, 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 ja 2020an eta aurrera begira. Bai, hori, bueno, ez dakite 2019 garren urtea, urte arrunt bat izan da elkartearen txat. Bueno, egiten dugun lanarekiko, bai, bai ez esango nuke, gero, bueno, gu gehu badaude beste, bueno, beste prozesu batzuta murgilduta, baina, bueno, bai, gu azken batean abeltzainekin egiten dugun lana, ba, baina artikoan oso antzeko izan da, bai, 2019an ere. Bai, Frisona, no, arraza, ba, bueno, arraza garrantzitsua da Nafarroan ere, badakigu nahi izaten dugula bertako esnea edan, eta horretarako esneko behiak behar dire. Ez egite, Frisona arraza zer moz dago, asentatua dago, ze bilakari izaten ari da? Bai, hombre, arraza bezala, ba, bai, Nafarroan da Nafarroan bezala, ba, kasi mundu guztian ere, ba, bara, esnea ateratzeko arraza printzipala da. Orduan, alde hortatik arrazak ez dauka, ba, beldurrik, ero, bueno, zen ez dago beste arraza baten menpe, ero geldituko den beldurrik, hola, eta ez, hori izta. Beti da, ba, bueno, ba, azken baten, o produzitzeko modua gatik, o, bueno, beste mila gauza batzuk gatik, ba, bueno, ba, daude beste aukera batzuk egiten direna, baina hori esan hemen Nafarroan, ba, nagusitasun osoa dauka, ez ne produzitzeko orduan nagusitasun osoa dauka. Kasik esan den dezakeo anekdotikoa dela, Frisona ez den behia esne ateratzeko erabiltzen baldin bada ben. Bai, zentratu ez gehiago ja zuen Nafarroako Frisona elkartean, elkarte barruan, ez egite, behik buruko puru aldetikan, bazkide aldetikan, bai. Nola, ze bilak ere izan du? Bai, ba, 2019an, ba, izan ditugu baja batzuk, izan ditugu zazpi bazkideen baja izan dugu. Bueno, gurutzako hori garrantzitsua da, oso garrantzitsua da. Azken baten, bueno, ba, gure lana ganaderoekin egiten delako eta ganadero gutxio egitean, ba, bueno, ba, hori nabaritzen dugu, eta baino, ezin dugu aztu, ba, hori dela baita, ba, sektorearen, beraren, ba, ez dakit, egoeraren ondorio bezala, ez da? Zazpi horietatik hiru, printzipioz, egiten dute horreinik esne ateatzen, beste lauak ez, ba, bueno, ba, jendea ja, adin batera altzen denean, ba, gertatzen da, askotan, ba, ez daukala, urrengoko belaunaldiak ez duela jarraitzen, eta hori da, nik uste, gauza, arazo garrantzitsuenetako bat, bai. Urrengon sektorean, bai. Bai, eta, bueno, bat ipate ez, zazpi bazkiden baja, eta behiko puru aldatekian ere aldatu asko? Purua, bueno, bai, pixkat bajatu da, baina bastakit, ba, igual 500 buru, bastakit, 16.000 eta 500 izatetik, ba, 16.000 era or, inguru hortan. Bat azbestekoa egiten baldin badugu, ba, oin gelditzen diren ikuluek haundiagoak ateatzen dira. Osa, dagoen behiko purua, dauden bazkideen artean manatu ezkero, ba, urtero, azkeneko, ustak izan bat urtetako tendentzia, ba, pixkat gero eta handiagoak ateratzen da bataz besteko hori. Horrek ez du esan nahi, badaude ikilu txikiak, baduzkagu bazkidea handiak, badaukagu denetarik gu elkartean,
denak onartzen ditugu, gu ez gaude haundientzako edo txikientzako, ez gu gaude, bueno, ba, arraza honekin aurrera egin nahi duen jendearentzako eta ba, laguntzeko etxean daukaten ganadu horrek zei ezaugarri dituen eurek jakin dezaten eta ba, bueno, ba, nola atera da zeioketen etekin gehiago, o, bueno, etxean daukaten hori hobeto aprobetsatzeko baliabide bat bai, eskintzen diogu. Hori da, ez azkenean elkartean, elkarteko bazkide egitearekin, ba onura desente dire, jendeak ez duzte bat, total diru sarrerarik ez du ekartzen horrek. Horrek zuzenean ez, baina behar bada zeharka, bueno, aldaketa bai, bat. Bai, ze, guk, osea, elkartearen helburua da, ba, arraza bera hobetzea, eh? Ze, belaunaldiz belaunaldi, ba, behiek, bueno, belaunaldi bakoitzean abeltzainari izatea zein den bere behirik onena, eta saiatu dadin, ba, behi horren ondorengoak aldenik eta gehien usten, eta ba, igual, enbeste merezi ez duen behi bat, ba, igual, esateko, bueno, ba, ba, igual hau, ba, arraza berarekin inseminatu beharra, inseminatu dezakezu garagitako zezen batekin, o, bueno, pixkat, alde batera hori da luzerako lan bat, ezta? Gero eta ba, produktibitate gehiago ateatzea, o bueno, ba, inbertitu behar duen diru horri etekin gehiago atera izan dizaion, berdin pastura atera nahi baldin baditu behiak, o berdin bastakit, ba, beste sistema intensiboago baten lan nahi, nahi baldin badu guk, animaliak eurak aztertzen ditugu. Eta lan hori egiterakoan, ba, guk sortzen dugun informazio kantitatea, ba, gero abeltzaina aholkatzen duten beste tekniko batzuek ere erabiltzen dute. Bai, esneren kalitatea aztertzerako orduan, behien osasuna, elikagaia, elikadura, behien elikadura eta guzti hori. Orduan, zuk esan duzuna, ez da? Ez, guk ez dugu, abeltzainak ez du ikusten gurekin dagoelako diru sarrera bat daukanik, baino ematen dugu baliabide bat bere egunerokoan eragina handia duten faktoreak kontrolatzeko eta berekin lan egiten duten teknikoentzako ere ma informazio garrantzitsu bat eskaintzen dugu. Bai. Horretarako elkartean zenbat lagun zaudete lanean, pixko bat momentu honetan 8 lagun gaude bai. Elkartean. Bai. Eta pixko nola banatzen da kontroladoreak dira batik bat. Bai, bai, ba badira 5, ba euren lana da hori, baikulua bisitatzea, hilero joaten dira eta ba 5 hoietako 2 hemen bastangoa dira. Bueno, gero badago beste bat Etulengoa, beste bat Larraun aldekoa, beste bat Iruñarrikoa, Herribera aldea eramaten duena, atola. Eta, ba, bueno, pixkat, hola, banatuta dago, ez, zona desberdinetan. Eta gero, ba, bueno, ba, hoiek biltzen duten informazio guztia prozesatzeko, eta, bar, ba, bueno, beste daude, bueno, ba, bulegoan, beste bi persona daude, eta, bueno, ni nago ardura duen bezala. Bai, eta, bueno, azkenen zuke lan handia egiten duzue, baina, bueno, zuek ere zuen diru sarrerak behar duzue, zuen lan hori, bai. Eta bai. Zaila da ez hori kudeatzen, alde batetik suposatzen dut, ba, bazkideen kugutatik pasotzen duzuela, dirua nola dire zuentzako diru sarrerak pixka bat. Bai, ba, gutxo grabera erdi-zerdi, ba, bazkideen kotak eta Nafarroko Gobernutik jasotzen dugun diru laguntza bat. Bai. Gutxo grabera erdi-zerdi. Bai, eta bueno, garantzitsua da ez, gune baldin badugu beti esaten dugu, behar dela ba, hurbileko produktuak, hurbileko ekoizpena, horretarako behar dire animaliak, behar da zinda, eta bueno, azkenen dena soka bat da, ez? Bai, bai, ez nea kanpotik ikarri egiteken bezala, ez dakit, zezenak ere kanpotik ikarri egitezke, kanpotik saltzen duten, ez dakit nola esan, ba, azken baten guk egiten dugun lan hori, ez, ba, ba, abeltzainaren bere hazienda hobetzeko alegin hori, ba, bueno, kanpotik hasiak erosita ere lortu diteke, baina ba, ba, pixka konsekuente izan da, ez da, ba, kanpotik esneak hartzea espaldin modu nahi, da, ba, bueno, lana geuk ere, ba, nahiago dugu geuk geure abeltzainen artean egitea, hemengo baldintzetara egokituta, eta beti da, ba, zuzenago, eta ba, ez dakit, erresago eta bueno, abeltzaina berak ere ulertu dezanez egiten den alegina zertarako den. Bai, eta bueno, ez zuen bazkidekin urtean behin behintzat den duzu horrelako, ez dakit, junta bat, bilkura bat, aurten ere asmo duzu egiteko aurrera xo, edo? Bai, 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 ba, ez dakit esaten noen, bueno, ondekan ez dugu ipini egun bat, baina bai, ba, ba pilla ingururako normalean egiten dugu aste santu aurretik. Bai. Orduan, ba, bueno,
asmoa hori da. Bai, egingo dugu, eta bueno, horre ematen dira azalpenak, horrek urtean nola joan den, urte honetarako ze asmo duzkagun, eta bueno, bai. Nire egin hitz egiteko. Bai. Eta etorkizunari begira, bueno, gutxien ez dagoen eri hautsi ez, ez dela erreza ez. Ez da gutxi, ez bai. Hori da. Bo, osongi, Xabier, ba, bueno, eskerrak eman nola ez, ba, zuri bertaratzeagatik. Eta, bueno, espero dugu urte ona izatea, Nafarroko Frisonal Elkarteak, eta gune duguna da, ez, bertako esnea edatea, osak jarrai dezatela beltzaino lanean, eta baitere zuek. Eskerrik asko. Mil esker zuen. Bigarren atal honetan, ala hitz hortu ondorekin gaude, badakizue bera albaiterua dela, eta berekin inseminazio zentroko albaiterua, badakizue derion kokatzen dela zentrua, honuz baitere xalbatik eran izan du gara, eta bueno, aberekinek lan handia egiten du, eta beraintza garrantzitsua izaten da beti ere urte bukaera edo urte hasiera zertaz. Ba, hor ateratzen dituzte batipat, ba, beraien zezenen frogen emaitzak, eta abeltzainak desiotzen oten dira berze berrikuntza edo ze, zezen berriak atera dituzten, eta badak zue, mundu honetan, merkatu honetan, ba, aurrera pauso handiak ematen dutel dituztela, eta bueno, garrantzitsua da, ba, alik eta zezen hoberenak hautatzea, eta olaxe da ez alaitz, azkenean, bueno, sektore honetan, ba, garrantzitsua da dira zezenak ere, behiak bezala, eta bueno, horren inguruan, ba, beti ere zuek ere frogak edo emaitz berriak ateratzen dituzu ez zenetan, ez? Bai, hori da, ganadu sale batentzako genetikoki aurrera pausuak emateko, ba, zezenetan dago hor gakoa, ez? Eta guk ba, urtean bitan ateratzen ditu CONAFek informazioa gehitzen dau, alaben informazioa, eta orduan zezenen proba dakizkigu ezagutzen dugu fidagarritasun handia ugarekin. Eta oraingo honetan ere, ba, daukagu urtarrileko, 2020ko urtarrileko proba berriak. Bai. Eta, bueno, esan genezake, oraingo honetan ditugun zezen gaztetxoa dira, baina ja alabaren informazioa dutenak, baditugu asko abi-abi beta-kaseina hori transmititzen dutenak. Eta dira, igual, bere garaian aukeratu genituen, gaztetxoa zirenean aukeratu genituen, ba, ezaugarri genealogiagatik eta genetikagatik, baina baita ere, ba, abia hori transmititzen zutelako. Eta lehenengo zorain, zezen hoien probak ditugu. Bai. Hau da, zezen hauek alabak dituzte. Eta urten dira oso zezen interesgarriak. Bai, igual behar bada gogoratuko dugu kusentzule izan denez, abi-abi betakaseina ezaugarri hori. Bale, bueno, esnearen proteinen artean, badaude betakaseina, kapakaseina eta gehiago, eta betakaseina da, hau, bueno, azkenengo, esan dezakegu gauza modernoa da, la urte batzu dara magu, baina asmatu, aurkitu zutenetik, eta esaten dute, ikertzaileak esaten dutena da, abi-abi esnea transmititzen duten zezenak eta behiak, gero ekoizten duten esnea digeritzeko edo errezagoa dala. Vale. Eta orduan, azkenengo urteetan, gabiz pixka bat, zentro guztiak eta pixka bat apustua egiten, ba, abi-abi, hau, transmititzen duten zezenak lortzen. Bai, gero behiek izan dizaten ezaugarri hau. Bai. Ezaugarri honen inguruan denoren osbait, zezenen frogen emaitzak ematerakoan, aipatu izan duzu ere, ez? Lehenagotik ere beste, bueno, ez egitiaz... Bai, abi-abi hau zer dan azaldu izan dut gehiagotan. Ze esan bezala da gauza bat, azkeningo urteetako gauza bat dala. Eta berez, gaur egun, zuek esnea erosterakoan, oraindik hemen ez da posible abi-abi esnea duen, proteina duen esnea soilik erostea. Bai? Baina, bueno, ez dakigu etorkizun batean, eskainiko den esne mota bat izango den, edo ez, beste herrialde batzutan eskaintzen da. Eta orduan, bueno, gu, inseminazio zentro bezala genetikoki aurretik ibili bar garen, ez hainbeste urte itxaron bar denez, ba, bueno, ba, gaude apustua egiten zezenak ezaugarri hau izan dezaten. Bai. Bai. Eta orain da momentuan, no, zezen horiek alabak izan dituzten, eta baieztatzen alda, bueno, hobeki hau, ez hori horrela dela. Claro, baditugu zezen batzuk, ba, horren arte genomikoak izan diren, hau da, ba, zeukaten proba bat, baina genomikoa. Bere ADN-ak esaten zuen nolakoa izango esan. Baina honek dauka fidagarritasun
gutxixeago. Eta orain, behin alabak dituztenean, ezagutzen ditugunean, alaba horrek nolakoa diren, zelakoeko izpena duten, esan genezake, bai, konfirmatzen dutela, onak direla. Eta, bueno, hoien artean aipatzeko, Katmandu, Mugigan, Basket edo Gaz. Ganadu sale asko, ja, erabili izan dituzte zezen hauek genomiko moduan. Baina orain, erabili nahiko balukate, badaukateke, fidagarritasun haundiagoa arekin erabiltzea. Bai. Eta, bueno, orduan, ezaugarri garrantzitsuen hori ez, maitzetan, eta beste zezeneren bat aipatzekotan aipatzen alda, edo ezaugarri bai. Ezberdina dituenak, o... Bai, bueno, nik, a ber, ezke horren beste zezen daude, beti esaten dugu ez, bazkenean, igual, errezena da, katalogoa gertzen bai. Danean, edo web orrialdean oso horrez bilatu daitezke zezenak. Baina, hola aipatzeko, komentatu ditu danak ez, Katmandu hau adibidez, abi esnea, beta kaseina hau transmititzeaz gain bebai, gaztagilentzat interesgarria izaten dan beste proteina badauka, eta da kapa kaseina bebe. Ez? Baina, bueno, yeah. Eta gero oso ekoizle ona da, oso esne kalidade ona dauka, bizitza luzeera, bigetan erabiltzeko modukoa, bueno, oso zezen kompletua da. Eta beste bat, bai, abia transmititzen dauena, Mugigan. Honek ere, portzentaiak, koipia eta proteina oso ona dauka, bere alabak oso antzekoa dira beraien artean, biketan ere erabiltzeko modukoa da, robota gazeko geizten duten entzako ere egokia, bueno, nahiko zezen kompletuak. Gero baditugu zezen batzuk, ez dutenak abia transmititzen, baina oso interesgarria direnak. Bueno, hor daude Nissan eta Miser, ja, esan genezake ja, aspaldiko zezenak, hainbatetan aipatu ditu danak, badago ere Platino, bai, zezen gorriak, faktore gorria duena, eta, bueno, bera familia dator, Apple Red, behi famatu batetati dator, eta honetiko konformazio eta ekoizpen oso datu interesgarriak. Bai. Eta robotentzako ere balio du. Bai. Eta, bueno, bai. Aipatzegatik lan batzuk. Bai, aipatu zu ere, bueno, katalogoa beti aspalditik atatzen duzu katalogoa, baina gaur egunean, bueno, oso erabilgarria eta informazio asko arrautze aldena errez gainez da web horria, ez? Gaur egunean erraminta bada, izugarri ona, eta baliatu behar da erraminta horretaz, ez? Bai, orain dela urte batzu gainea berriztu genuen, eta nik uste dut oso ondo dagoela. Zezena bilatzeko momentuan oso erraz, oso intuitiboa da, bueno, gaur egungo webak diren modukoa, baina badauka nintzako oso interesgarria da, nik erabiltzen dut asko, olako bilatzaile bat. Eta zu markatu zen ezakea, ez nahi do bilatu zezen bat, esnean gutxienez 800 kilo ematen dituena. Portzentaietan grasa eta proteina positiboa da, hanketatik bat, eta berak gero ematen dizkizu emaitza zeintzuk betetzen dituzten ezaugarri horiek. Eta bueno, zezenak aukaratzerako orduan, interesgarria izan daiteko lako bilatzaile bat. Horren beste dauden ez, bueno, pixka laguntzeko. Bai, eta bueno, zuentzat aberekinen ere beste adar garrantzitsua da, aziz eksatua ez. Eta aziz eksatuen ere, bueno, baduzu ere zuen katalogoa, edo, bueno, zuen aziak, ez? Ez dakit horre ere emaitza egiten diren, edo pixka bat zerra aipatzen aldugu. Bai, aziz eksatuakin daramagu urte askoz gitxiago, noski, eta azkenen urteetan bai ataratzen dugu katalogo normaletik aparte, beste olako triptiko moduko bat eksatuekin. Eta, bueno, artean ere, atarako dugu katalogo berria, oraindik egiteko dago, eta, bueno, bai aipatu, beti saizen garela zezen berriak ekartzen, aldatzen, aurte mantenduko ditugu iaz, arrakasta handien eukizuten bi, Nasel eta Nothingan, direla oso zezen kompletuak, Nasel abi esnea transmititzen du, eta robotantzako dira gokiak biak. Baina, bueno, beti ikarri behar dugu zezen sexatua direnetik, eta genomikoa gainera, gaztetsua dira hauek, berrikuntza bat. Beti euki behar dugu berriak. Orduan, berrien artean, aipatuko dizkizut, ekarriko dugu Oslo, Osbow, New Deal eta Objetibe. Ni hauen artean, niri gehien gustatzen zaidana da, gero, kanadu sale bakoitza dauka bere ez, bere ezaugarriak nahiago dituenak, hau, besteagatik, dana dira, danak dekie zerbait. Niri Objetibea gustatzen zait, abi esnea transmititzen du ere bai, eta ikoan 4800 punto inguru ditu, eta horrek esan nahi dau, zerrendetan oso altu dagoena, oso kompletua da, hankak eta rapeo oso onak ditu, eta bueno, nik uste dut hau zezen hau izango dela oso interesgarria koplamentutarako eta ganadu salentzako. Eta gero beste gauza holan berri badaukaguna aurten, da gure zezenak, aberekiniko zezenak ere sexatuko ditugula.
Bai, hor egongo dira oraindik aukeratuta daude ja pare bat, baina egia da gaztetxoa direla. Ze zuek bakizu ez esenak aukeratzen ditugu ja jaio berritan. Beraien genealogia ikusita, ama aita zein dan, proba genomikoa eta ezaugarriak aukeratzen ditugu ja jaio berri. Baina gero itxaron behar da, ba, nagusitzen diren arte, ez nerabera heltzen diren arte, eta orduan ja ekoizten hasten diren arte. Baina baditugu bi ja aukeratuak, Barik eta Niko deitzen dienak, eta horiek nik uste dut udarako edo ura uda partean ja eukiko dugula beraien aziz exatua. Bai. Bai. Aurrera pausu garantzitsu, zuen bai. Zezenen aziz exatu izatea, ba, bueno, beste kalitate pausu bat, eta bueno, bai. Guztionzat albiste hon azkenean, ez? Bai, bai, eta gainera ezaugarriak dituztena, ba, iko aldetik eta ganaduzaleak bertoko ganaduzale batek eskatzen dituen ezaugarriak, elortzeko momentuan berrezagoa da, seguk aukeratzen ditugu guztiz ezenak, orduan, ba, oza, gu nahi dugunak sexatzen ditugu, orduan, hor alde horretatik berri ona, bai. Eta, bueno, urte itxaropentsu ez, 2008 garen urtea, ba, zuentzat ere, baldaketa berrikuntza honekin, ba, bueno, beste pausua eta aurrera, eta ea urte hona izaten den da nintzat ez. Bai, hori espero dugu, batez ere gana duzale nintzako, baina danuntzako urte hona izatea, bai. Ba, oso ongi ala hitzu, bueno, eskarrak eman zuri ere, ba, bertaratzeratik, Xelo Telebistara. Ez dago zaitik. Eta ikusentzule guztiei, bat ipat abeltzainei, ba, azken berriak azken emaitzako, larazteagatik. Ba, eskerrik asko. Zuei. Beste bat arte. Venga, agur. Atal honetan, Arizkungo poligonora etorri gara eta badakizue, espalditxotik Santiago Villaresen nabea hemen kokatzen dela, nabe bat eta gu Santiago berarekin gaude. Badakizue, ba, Santiago Villares urte kuadria damazkila, ba, nekazari eta abeltzainen zerbitzura, azkenean hazienda bazkatu behar da eta bazka hori, ba, alik eta eskuragarrien izaten, saiatzen da Santiago. Eta horrela xeda ez, azkenean, bueno, neguan ja ongi sartua gaude, hotza ere hasi du egiten, eta bueno, hazienda igual bazkatu behar da, ez, ura ez da geratzen. Bueno, pentsatzen baiet, biztan da, udan kanpoan egoten da, eta primaveran, eta bueno, biztan da ere bai, gero guai, pues, neguan beti, pues, hazienda barnean da, eta berra bazkatu. Orduan, bueno, pues, hortako gaude guk hemen, ez, nola paite kartzen du, bueno, forrajeak, lastoak, luzernak, edo zein bazka gisa, eta bueno, pues hemen kontzen du nabean eta kartzen du direktoki de Zaragozatik direkto kliente iretxera. Bueno, pues denetai behar dena. Hori da, pixka bat prezioa kontutan hartzen da edo prezioa markatzen da pixka bat usta biltzen delikan, ez? Ez egite, bueno, maiatzekain alde hortan, uda hasiera hortan, baskotan segun produkzioan nola joan den, horrek zer esan esaten du pixka bat, gero ze preziotan ba, lortzen alden, ez? Ez egite pixka batzuk zure genero guztia ja bueno, asko ja hartua duzu, prezioa finkatu izaten duzu, nola izaten da? Azkeneko urteotan, ez da egun daino finkatzen prezioa eta, zen ta, bueno, bai, biztan da, eta kampainan iten da prezio bat, udako prezio gisa eta hola, eta gero, dependitzen du, zenbat biltzen den honetik eda hola, nola estokatzen den, bueno, pues izaten du prezioa gorau edo apalau edo. Eta gero, hauniz manatzen du merkatuak, nola saltzeuten, ez? Eta azkeneko urteotan, luzernain aferak eta, pues, hauniz gehiena saltzen da Espainiatik kanpo, saltzen da Arabiat, saltzen da hauniz eta nahozu, pues, Arabiako aldera, gero bertze gisa Koreare asiatik saltzen, Txinare bai, horrek alde guztieta azkenean. Eta horiek etortzen dira ikunat, pues, ez dute arazo handik, prezio handiak pagatzeko, eta goratzen dute merkatua. Eta hola da, merkatua goratua da, alimentoiek kario die, luzernak eta kario die, eta bueno, pues, hola die, oino, atxematen bada kalitate honezkoa, pues, non baite hor, bueno, ez da beti errex. Orduan, bueno, pues, prezio goratie, kalitatea badu, jinkoa izker badu estokatua, baina, bueno, pues hori da, aurten kario da. Abeltzain aldetikan, bat ipat, zer da gehien eramaten dutena, zelen gaia da gehien zugera ematen dizuna?
Bueno, denetaik, baina gu gehiena saltzen duguna da luzerna. Bai, iduziekin idortua eta bai desidratatua, barnean idortua, ez? Eta gero, bueno, festukare frankopuliki, bertze gisa, titarro, bezak eta horiek ere bai, eta lastoare bai. Baina, bueno, guk gehiago gehiena ibiltzen duguna luzerna da. Zuen bezeroak, bueno, eskualdekoak badira unitz ere, baina kanpor ere unitz saltzen duzu, ez? Bueno, guk saltzen du hemen inguru duntan denean, eta nahi bauzu porcentaje handia gehiena frantziko aldera. Handut kliente gehiena, eta arra saltzeut pues, gehiena. Nahi bauzu egunetik latan eta hamar saltzen du arat. Gero, luzena asiatatuare saltzen du hemen, mezklak eta gauzak iteko, eta, bueno, pues alde guztieta, azkenean erosten duen, erosin nahi guztia saltzen diogu ez, baina, bueno, gehiena frantzita saltzen du bai. Zuek bazka hori, olen gai hori lortzen duzuen lekuak, bueno, pixko bat hemen, Nafarroti behitxi Aragoi aldera, nun izaten da? Bai, guk ibiltzen ga gehiena Nafarroko herriberan, gero Zaragoza guzian. Hueska ukitzen du pixkat, ez hain bertze, zenta ne gustoko kalidade hobea egiten da Zaragoza aldean eta Riberako aldean, baina, bueno, ibiltzen ga, eta leri da inorea hilatzen ga, dependitzen du, nola den bilkura, nola den eta biltzen dena, eta, bueno, pues, nola den kosetxa, ez? Baina, bueno, pues, alde guzi, eta Aragon guzian, eta pixkat, kola, lehi daldean Katalunian. Pixko bat, salbatzen duzuk ja duzun urtetako esperientzia, ez? Sektorean hor, aspalditxutu izaude, zuen hornitzaileak lehen gaia saltzen dutenak ere ongi ezautzen dituzu, genero ere ezautzen duzu, eta hor, pixko eta aztibili bar da, ez? Pixko bat, esperientziarekin jokatu eta aztibilita, ba, lortzen alda, ba, alik eta hobekien, ez? Posible dena. Bai, bala, hala izaten da, gu azkenean badakiu gure klienteak eskatzi utela eta behautela kalitate honezkoa, eta alba da hoiten du, ez, behesi, albezin ongi, eta azkenean pues, kalitatea behesi eta estokatu edo altxatu edo zerbait, ez. Eta bueno, pues, hoi da, gero haunitzei ez diotet erosten zen, eta haunitzek ez dute kalitate berde bezalako, haiten, gero gaurko egunean baute errestasuna saltzeko fabriketata, han ez dute olako kalitatea handia behar zen eta idortze dute barnean, eta bueno, pues ez da, baina bueno, betiko furnitzaile eta erosten diotet, eta bueno, azkenean lortzen du kalitate ona biltzeko eta izateko. Haziendarentzat gaur egunengo sektoren merkatu honetan genetika kontutan hartzen da, baina badakigu azkenean produkzioan bat izateko agotik sartzen dena garrantzitsua da, eta abeltzainak hori badaki aski ongi, ez? Bai, bai. Ez bauzu antzinetik ona ematen, giletik ez duzu aize ona. Alrebes, behar ba, ona ematen baduzu, batzuetan ez dute hain ona ematen, baina ez bauzu honik ematen, giletik ez duzu honik izaten, hori segura da. Ba, bueno, Santiago, ba, espero dugu ba, urte hona izatea zuek ere, baita ere, ba, lehen gaia aldetikan eguraldiak lagun dezala, bai behar den hori azitzeko eta gero biltzen delikan bat ipat, tenore honean biltzeko, eta azkenean garrantzitsua dena esaten dugu, ba, bueno, jarrai dezatela beltzainak eta nekazariak lanean, eta hori azkenean soka bada, ziklo badana, danak gaude horrei lotua, eta gu konsumitzaileak ere behar dugu ez, bertako produktuak konsumitu, eta horretarako beraiek ere jarrai dezatela, ez? Pues bai, bai, ara izaten da, azkenean errandun bezala, kalitate honezko abiltzen bauzu, ematen bauzu, pues azkenean zerbaite on izatiozu ondorioak hiletik, ez? Eta bueno, hoi behar da segitu, eta hoi behar da ongi kontrolatu ez da batzaik. Ba, eskerrik asko, Santiago, eta beste bat arte, ongi segi. Mil esker zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi.